Euskaltegira etortzen naiz orain dela 4 edo 5 urte. Eta, bueno, aurten C bat azterketa egin nuen, eta, bueno, mintza, hola, kilikolonien mintzarekin, eta, bueno, etorri nintzen mintza taldera. Agian pixkat jariotasunarekin hitz egitea, eta, bueno, gai ezberdinak landu ditugu, orduan, ireiztegia, hartzen duzu, eta hitz egiten, eta, bueno, azterketa gainditu nuen orduan ere, oso baliogarria izan zen niretzat. Batzutan testu bat irakurtzen dugu, eta ere gure iritzia edo gaiari buruz hitz egiten dugu, ere bideoak ikusi ditugu, animatzea parte hartzera, eta nik oso gustora egon naizela, eta, hori.